Gaur maiatzaren 24ean Eulen enpresako bulegoen aurrean bildu gara eta errepide mozketa bat burutu dugu labegia da hilabete batzuk hasi zituen mobilizazioekin jarraitzeko. Errepide mozketa honekin salatu nahi izan dugu patronala Gipuzkoako eraikin eta lokalen garbiketako hitzarmenaren mai negoziatzailean izaten ari den jarrera blokeatzailea. Ez da ari ezer proposatzen mai gainean atzera pausoak besterik ez, eta horren kontra labek mobilizazioak burutuko ditu. Labek proposamen propio bat aurkeztu zuen mai negoziatzailean aldarrikapen ezberdinekin, besteak beste 1.300 euro 15 paga ezarriaz 2023 urterako, datozen urtetarako KPI-an bermatzea, partzialitateak kudeatzea, lankargen azterketa bat egitea, eta bar. Esan nahi dugu, ozen, garbitzaileak ezinbesteko langileak direla, eta ezinbestekoak izanik lan baldintza duinak izan behar dituztela, eta hitzarmen duin bat izan behar dutela. Labek borrokan jarraituko du horretan, Gipuzkoako eraikin eta lokaletako garbitzaileek hitzarmen duin bat izan arte.